Vale, jarraian Peru Irastorza Santzo. Vale, hitza zurea da. Bueno, arratsaldeon guztioi, hitz egiteko esan zidatenean, pentsatu nuen zerbait originala egitea hasieratik, baina, bueno, nola ez, eskerrak ematen hasi nahi nuke guzti hau, lehenik eta behin noski hau guztia antolatu den unibertsitateari alde batetik, eta beste alde batetik, unibertsitatera arteko bidean aldamenean izan dituan, Itari, Amari, Joani, nola ez, Amamari eta batez ere Amonari gaur 82 urte bete dituelako. Gogoan izan nahi nituzke baita ere, gerora bideratu diren Maili eta baita Angel, zuei ere besarka handi bat. Hasieratik pixkat bueltaka ibili naiz zuzenbide fakultatera sartu ginenetik egin dugun bidea pixkat pentsatzen. Ta zuzenbideak izenak albadio ere ez digu bide zuzena eta erresa jarri ez da gutxiago ere. Lehendabiziko urte ura oso identifikatuta daukat ni bertsolaritzan ibiltzen naiz eta bertso gai batekin. Behin Maialen Lujanbi hori hala esan zioten. Dena ondo zijoan argia piztu den arte. Gure kasuan dena ondo zijoan zuzenbide fakultatean erromatar zuzenbidea agertu zen arte. Gerora, bigarren urtea aldu zen, eta ezakit akordatuko zareten, baina pandemia bat izan genuen tarteko, eta egia esan behar badizuet ez diot, baina benetan, ez da nire etxairik okerrenari ere desio etxean konfinatuta, sukarrarekin ez tulka egon, eta gainera administrazio zuzenbidea ikasi beharra. Bueno, eta konfinamenduaren akenduta ere, ez, klaro. Hirugarren urtean, nire kasuan Erasmus bat eukin nuen tarteko, eta Bolonian izan nintzen, Italian, ustez zuzenbidea sortu zen hirian, eta dena zen hain serioa eta prestigiotsua. Eta ni antxe nengoen, baina, bueno, egia esan nahiago dutangoi buruz gehiagi ez hitz egin preskribatzen diren arte behintzat. Eta gero, bueltatu nintzen, eta gogoratuko duzue, urte hartan dena zen, elkarren gandik oso gertu, baina aldi berean oso urruti, metro eta dira beti, ezta. Eta gogoan dut, klasean ginela, behinola tiroketa bat izan genuela, Leioako kampusean. Eta bai, askok parre egin genuen, parre egiten dugu oraindik ere, memeak egon ziren, bromak, bat eta beste, baina, bueno, nik esango nuke, egun hartan denok ikasi genuela lezio garrantzitsu bat, eta hori da hain zuzen ere, burua, zaindu ezean ere, gaixotu egin daitekela. Eta horrelaxe, laugarren urtera ailegatu nintzen, nire burua mueltaka, eta laugarren urtea bi gauza dira, bai zuzenbide eta bai unibertsitateko ikasle guztiontzako. Alde batetik TFG-a, grala, eta beste alde batetik praktikak. Nik praktikak jabetza erregistroan egin dituen, eta han deskubritu nuen, papelak irakurriz eta zifrak ikusiz, besteak beste, gutxienez eta optimista izan da, 15 urte barru joan alko duela berriro bertara nire etxe propio inskribatzera. Gero, gradua mairako lana egin nuen, eta bertan zuzenbidea eta literatura uztartzeko ahalegina egin nuen. Eta gradua mairako lan, bueno, arraro xamar horri, printz polit ugari atera dakizkioke, baina niretzat garrantzitsuena izan zen, besteak beste, euskal literatura garaikideko nire ustez idazlerik onena denarekin, Unai Elorriagarekin batera lan egin alizatea, eta beraz, ari ere besarka handi bat bidali nahi nioke bertatik. Gauzak horrela, hementxe gaude, eta zuzenbidean graduatu gara, beraz ja jurista kontsidera gaitezke. Dena den, nik argi daukat, oraindik ere ikaslea garela, eta etengabe, esan diguzen bezala, etengabe ikasten jarraitu beharko dugula, eta ni behintzat ala nabil. Egunero pentsatzen dut, garai batean nire asinaturari gustuko nazen nazioarteko zuzenbide publikoan, eta gogoratzen naiz ez, nola esaten ziguten klasean badaudela Jusko, jens edo urrezko arau batzuk, inork ezin dituenak bortxatu, inondik inora ere, zor daude eta ezin dira ikutu, ez daite, gerra garaian zibilak eziltzea, torturaren debekua, pentsa, okerrez dago, nazio batuen erakundearen 2.6 artikuluak, holaxe dio. Erakundeak, nazio batuetako kide ez diren estatuak, printzipio horien arabera jokatzera behartuko ditu, nazioarteko bakeari eta segurtasunari eustea beharrezkoa den neurrian. Kontua da, urriaren 7 geroztik, Israelgo estatuak, Jusko jens guzti hauek tarteko, 32.207 haur, gazte eta heldu hil dituela. Eta ez hori bakarrik, bien bitartean, jatekorik, urik, eta batez ere, itxaropenik gabe ditu beste milioika pertsona. Eta nik honen aurrean galdetze dut. Hau alda, zuzenbidea. Ni behintzat ezezko nago. Eskala xumeagoan bada ere, okurritzen zaizkit eredu asko. Bertan, EAeko justizia auzitegi nagusiak, orain dela gutxi eta askotan esan digu, Euskal Administrazio Publikoak norbait kontratatzeko euskara eskatzea, inposizioa dela.
Non eta Euskal Herrian, hitzak dion bezala, Euskararen herrian. Hau alda zuzenbidea. Ni behintzat ezezkoa nago. Beraz, heldu gara zuzenbidearen bide korapilatxu honen bukaerara, eta lekzio oso garbi da bat daukat. Gorka Urbizuk ederki deskribatu du orain dela gutxi kantu batean. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude. Eta ni behintzat zuzenbide ikasle bezala, baina batez ere gizarte honen parte den pertsona bezala, presnago zuzenbidea bide zuzenetik ateratzen denean berriro ere bideratzeko. Gai izango algara, ni behintzat baiezkoa nago. Eskerrik asko.